Egitaragua bi egunetan dauz banatuta. Zapatukoa goizian mendibuelta bat antolatu dugu. Jarraian egingo dugu Ipurako elkartian salda eta txorizua. Hori amaitzerakoan txupinazua botako, eta horrez gero joango gara Mogeleko patizora, eta hasiko gara herri kirolen emanaldiakin. Gero trikipoteoa dago, Baskariza, auzo Baskaria, gero auzo Baskari eta gero koralitoko abez batza kanta batzuk egingo dau, eta hortik aurrera jolasak, eta jolasak amaitzerakoan kontzertuak. Gero domekan hasiko ginake jubiletxekoak antolatu duten toka eta arranako txapelketakin, gero Jacinto Laben eskalestria montauko dau tipo bat, Josemi, eta gero hori, txokolatada musuren eskutik, gero kasakoek erakustaldi bat egingo dabe, 12an daue mesa bat hildakoen omenez, eta amaitzeko pentsau dugu bermutada bat egitea. Girotuta DJ Eustatekin, eta espero dugu hori. Geneukan ideia buruan sortzen, eta gero initze lagundu zizkigun, eta azkenian Goizeko gimnasioan, eta... Hori da, eta azkenian hori batzorde bat sortu, ideiak sortu, eta pizkanaka gure ideia printzipala zen egun bakarrekoa izatea, baina azkenian jendia lagundu indigu, kolabora indau, eta azkenian lusatu behar izan dugu. Laguntza oso ona jaso dugu, involukrazio oso ona, oso guztian aldetik, eta oso pozik aldortatik. Erantzuna oso ona izan da, hartu gaitxue superrondo, eta lagundu osko pila bat, dendak, tabernak, auzoko konbertsio danak, eta oso gustora, bai. Ni beti ikusi dut jaizak beste aldetik, eta oin sartuta ikusten duzu kriston lana dela, detaile asko, baina azkenian ilusioz eta jendian konpromisuakin aurrera ditzen duzu. Burokrazia aldetik hori ikasten. Hori da. Bai, porque gauza asko hartu behar dira kontuan, eta ostras. Itxasoia zen bezala ikusten duzu, eta deixente dira. Baina, gauza asko kontrolatzen... Eta onduen, eta, nola ertetzen da aurten. Gure helburua zen ez jutia eskatzen, baizik, eta gu zerbait eskaini, eta hasiera baten izan zidan sosketak, tabernetatik, gero kamisetak izan dira, gero gu ezagutzen dugun enpresen bitartez dirua eskau, eta, oin rifa batzuk pentsau dugu ateratzia, egun horretarako, eta, hortik ibile da asuntoa. Konpromisoa behar da, jendia azkenean lortu dugu batzordean 6 pertsona izatea, eta horien konpromisoa altua da, eta hori esker hemen gauz, eta ilusioa handiz, eta auskalo datorren urtean beste edizio bat antolatzea.